Aduna Asteazu eta Zizurkilgo udalek Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin duela 3 urte abiatu genuen Saseta Generalak gidatutako erresistentzia sistema bistaratzeko bidea. Arantzadi Zientzia Elkartea ezinbesteko bide lagun izan dugu bide horretan. Zuek esku, gazteen esku baitago, gaur hemen topatuko duzuen egiaren transmisioa. Eta aurten, hemen Zarate inguruan jardungo dute ustailaren 16 arte. Hemen egon ibilizien gudariak, gudari voluntarioak, gazte voluntariak, defensa sistema hau egiten, eta gaur laurogei urte geroxago ba, daude gazte voluntarioak berreskuratzen gure oroimen historikoa. Espero dugu izatea nolaiteko mapa batzuk. Nolaite hemen kuartel jendera Zarate zeon, orduan, jendea etortzen zen duena, eta suposatzen hemen nolaiteko antolakuntza batean gozala, eta karo, jende mila persona dauden frente baten nola baite orientatu behar da jendea. Eta are gehiago azpeiti ditatu zen, ze hemengoak ez dut terreno, baina bestek ez. Orduan suposatzen norbaite marraztu zitula ba, esplikazioak emateko. Bat, beste bat, eta hor dago azkenekoa. Merezi du, jendea ezagutzen duzu, historia ezagutzen duzu, eta osea, pilo bat ikasten duzu, baina pilo bat. Eta ni oso pozik nago ona etortzea batik. Batzuentzat iragana da, guretzat memoria. Guk argi daukagu, memoria historikoa berreskuratzeko bidean segiko dugu.